topaunaz, horma askokin, nun jentiek, esteko gudirurik, diru asko exigitzen dau kontzertu bat emotiek, disko bat zortziek eta bar, ez dugu dirurik irabazten horren, hori eikiarren, gure faranduleo mundu honetan jende oso gaiztue dau, kontuzik bilibihar zarena dauz, kompetitibidade handixe dau, nik uste dut bai dauelako oso baldintza ez duinetan lan egiten dugulako, eta orduen aber nork lortzen dauen baldintza duin dauen bakarra, eta pixkat gerra bat da, topau dut hori dana pixkat territorio enemigo moduen. Hiru hizkuntzetan abesten dutelako oso erasotu sentidu izenaz, kulturan ja nahiko nivel daukien jentearekiko, nik irakurri dituten horren liburuek, entzun duten horren musika eta bar, eta jaso ditut kritika nahiko ez dakit, goitik berakuek, eta horrek bastante afektau nahu, ez? Aber segaitik kantatzen duten gaztelaniaz. Egia da, horrelako lanetan askotan erabakiak hartzea tokatzen zaizula, eta erabaki bakoitzaren atzean badago jendea oso ondo iruditzen zaiera zure erabakia, eta beste bati oso gaizki. Gureak dira lanbideak jende aurrean oso agerian gaudena, oso biluzik gaudela, orduan, nik uste naturaltasun osoz, jendeak iritzi ematen du, bati gustatzen zaio, bestea ez, eta egia, batzutan komentarioak dira arinagoak eta beste batzutan, eta batzutan personalki igual egin aldizu, baina perspektiba horretan, iruditzen zait, ez da horren gainetiko egon behar duzula, baizik eta, zuk argi baldin baduzu zure norabidea zein dan, eta norantzazoa zen, kasi lanbidearekin datozen gauzak dira, ez. Gure lanbidean nik asko azpimarratzen dudan gauza bat da, kultura gure gizartean ze paper jokatzen duen, ze paper betetzen duen, ez. Eta nik uste askotan hitz egiten ditugun gauzen krisia hor dagola, ez. Nik beti esaten dut, gure lanbideak normalak izango direla, guk normal sentitzen ditugunean. Orduan, ez berdintzen gaituena seguraski da publiko aurreko lan badala, neurri batean, eta bestetik jendearen sentimenduekin jolasten dugula, ez? Sentimendu edo gustoekin. Baina hortikan aurrera, nik uste gure lanbideak izan beharko lukela, irakasle batena, iturgin batena, garbitzailearena eta medikuarena bestelako xea, ez? Zentzu horretan bebai, nik uste dut galdu dugula edo gure ikuskizunek ordaintzeko kultura hori, adibidez, inork ez du jartzen zalantzan futbol partidu bat ikusteko ordaindu behar dela dirue. Baina, 5 euro kontzertu bategaitik. Eta 5 euro ez da ezer. Gero benetan jakingo bagendun, ni penekixen, baina jakingo bagenun, zenbat diru bihar dauen persona horrek, bere lan egiteko duin, bere musikari danei ordaintzeko, bere musikari danak altan emonda egoteko, eta kontzertu bat, 8 orduko lanaldi bat dala konturatzeko, ez? Eta hori dana nahi badain ez badana inungo dirurik jaso beltzien, eta bar, afari batekin, inora bezgoiez, ez gasolinarik ez jaku beltzen, ez peajerik ez ezer. Doktor Deseoko abeslarisek esaban behin, hacer dinero de la música es fácil, siempre que no seas el músico. Claro, técnico de sonido, barra taberna baten, danak mundu oso dut diru irabazten, menos zu, ez? Eta suposatzen dut horren kasuan berdina dela, mundu oso dut diru irabazten, menos eiten dabilen hori. Zut, unibertsitatean adin kontuengatik, inkietude kontuengatik, bai ikasleen artean, bai irakasleen artean, gauza asko gurutzatu daitezkela, ez? Eta nik uste izan beharko lukela gaur egungo gizartearen, bai arlo sozialean, politikoan eta kulturalean ere bai abanguardia bat, edozein unibertsitatek. Nire ibilbideko txasko handienetako bat izan zen, ni nintzen Leioako unibertsitatean asteazken kulturaletako asiduo handi bat, asteazken arratsaldetan normalki klasea goizez izaten genituen, asteazken arratsaldetan gelditzen nintzen, Leioan unibertsitatean, aula magnan beti zoden kontzertuak, zoden emanaldia, eta plan hona zen, bazkaldu eta gero hortara. Eta ja urte batzuk beranduago, Kukairekin, Jorge Oteizaren inguruko ikuskizun bat eta egin genuen, eta bertara, egin naukan kriston ilusioa, zenbat aldiz egon naizen hor, aretoa,
baina oso goiz joan behar genuen, ze bete egiten zen, beti, orduan, beti joan bertzen oso goiz. Eta jun etzen ni kristo. Eta zen, no puede ser. Eta, claro, kontua etzan, nik zaten, bueno, igual gu geha, eta ez kontua ez ginen gu. Kontua zen, hortikan oso gutxira, programa hori desagertu egin zen. Dut, kultura ezin dugula, kultura edo sorkuntza ezin dugula hartu aisialdi moduan bakarrikan. Hau da, uste dut pertsona edozein pertsonaren egunerokotasunean eta formazioan ezinbestekoa dela baita ere, ez? Eta askotan uste dut bakarrikan uzten dugula aisialdi moduan, ez? Kontzertua kaina batzuk hartu, musika pixkat entzun eta listo. Guk normalin hemen klasek amaitu, gu pasatzen gendu zen 1000 ordu talde geletan, ze ez gendu zen lanak amaiten inoiz, baina bestela hori amaitu da etxera joeten ginen, ez zegoen beste loturarik unibertsitatearekiko, ez? Eta konturatu nintzen, Kalifornian adibidez, Santa Claran ikasten gendula guk, gu heldu eta lehenengo aste horretan, egon zen ongi etorri aste bat, eta ez dakitzen bat postutxo egongo ziren gure zain, baina 50 gora. Bakoitza bere, gu gara, afroamerikarren aldeko, ez dakitze talde, gu akapela, akapelako 10 talde, zegoezen, akapela kantatzeko 10 talde. Dantza, igeriketa, 50 talde, ikasliena bakarrik, haurek sustatute hauren artien, eta zegoen beste bizi unibertsitario bat hemen ez dauena, nik uste dut. Niri emoten dozten euskerak da, aparte nire ama hizkuntza delako gordintasun bat edo gardentasun bat, herriek asko gustatzen jataz zentzu horretan, eta hitzek azpimarratzeko erabiltzen dut, igual kanturen baten erre nahita esan da. Eta gero gaztelania dino dauela ondino katzera hau, zer duen da zaila abesteko. Baina adibidez niri gaztelaniak emoten doztena da, gauza mediokrienak zoragarri bihurtzen da, adibidez, ez dakit, Kike Gonzálezeko kantu bat, se queman 2 tostadas en el bar de abajo. Esaldi hori da super mediokre da, banal. Baina, xarma deko, kantautoren xarma hori badeko gaztelaniak. Jakingo banu hizkuntza gehiago, gehixetan kantauko nuke, baina usteot hizkuntza bakoitza dekola bere xarma bat eta guztiz batera garrixek dira eta datozela eta bakoitzak emoten da bela, gauza bat. Disko den da batera joeten za eta ikusten dozu. Jazz, rock, pop, euskal musika. Eta euskal musika horren barruen dau jazz, pop, folk, orduen, zer da euskal musika? Ez da, folklorea bada musika estilo bat, bale, baina beste danok, zer ete daukagu komunien nik eta berri txarrakek? Ezebez, ezebez. Zer ete daukagu komunien nik eta ez dakit musika klasiko, euskaldunek egiten da bien musika klasikoek. Orduen nik ez dut ulertzen diskoen sekzio hori, ez dut ulertzen. Nik betzaten dut da jende euskaldune gauzak egiten, bai, baina da musika pop, edo da musika rock, edo da musika. Eta ni pixkat nau indignaute atal horrekin, dendetako sekzio horrekin, aldatu ingo nuko lan, Bai, nik ez daukat zalantzarik guk egiten dugun lanean, euskal kultura oso presente dagoela, besteak beste, sorkuntza guztien abia puntua, hemengo hizkuntza, kultura eta dantzan daukagulako. Azken emaitzan, batzutan agerikoagoa da, eta beste batzutan, gelditzen da, 4. kapa batean edo 5. kapa batean, baino beti hor dago, ez? Azkenean gure lanak ere dira izaera baten erakusgarri. Eta horregatik hor daude, ez? Hor dago gure kultura, hor dago gure hizkuntza, baina horrek ez du esan nahi etiketa horrekin ibili behar dugunik munduan. Eta hau kontrara ere eramaten dut, batzutan badirudi euskal izateatik, euskalduna izateatik, eman behar diogula margen bat, ez, nik uste autoexigenteak izan behar dugula, eta hor egoteko maila eman behar dugula, lehenengo hori da. Baina ez da egin behar euskaldelako erdizokoratu eta ez euskaldelako enkumbratu. Izan behar dutela kalitatezko gauzak, mailazko gauzak, eta hor egon. Dano gara epaituek eszenatoki baten gainean, baina emakume bat basa, gehiago, beti dau epai sexual bat. Beti. Berdin da zelako esaren, zelan soizen jantzita, berdin da, beti dau epai sexual bat. Beti dauz,
igual nire taldekide mutilek jasotzen ez dabiesen mezu batzuk. Diferentiena emakumiena zelako, eta hori, desberdintasun hori ja egin dozku munduek naturalki. Edo naturalki ez, gehiegi, baina ez naturalki, gukolan ikasi dugulako. Eta gero heldu gara eta azpimarratzie, nazela emakumie musikarixe baino lehen, momentu horretan ez deko kabidarik. Momentu horretan beste bat gehiago, danuk moduen. Gaur egun ondino, emakume bat ikusten dugunien arrakasta lortzen, susmagarria dela. Beti lortzen duguna bibider rektifikau behar dugu edo konbentzi din behar dugu jentie gauzela hor, benetan merezi dugulako, eta ez, vagina bat dekogulako. Ez que bi gauza totalmente diferente diela. Diburuz egon diepujak, haber zenbat produktorekin ogeratu nazen nauen lekuen egoteko. Eta die gauza batzuk, igual mutil batek ez da bezenak aguantau bier, eta berez neska bat epez lukenak aguantau bier, ze usteot generoa ez da bela definitzen persona bat. Inun, gitxi hau kultura egiten da bilen momentu baten. Eta usteot jende zorionez gero eta gehiago gaudela lerro horretan, ez? Hau da, bueno, hemen ez gaude bi mutiletan eska bat, gaude 3 pertsona, ez? Hori da. Orduan, bueno, ni saiatzen naiz horretan, eta ez jendea epaitzen bere generoaren arabera, baizik eta, bueno, bere pertsona eta pertsona bezala ditun, balore, doai edo dena delakoaren gatikan, ez? Eta, bueno, ni klabe horretan nago, baina gero egia da, era berean, askotan pentsatzen dela, bai, zu klabe horretan zaude, baina egoera orokorra ez da hori, eta batzutan egia diskriminazio positibo horren beharra esparru batzuetan badaudela, baina gero era berean horren biktima ere bagera. Diskriminazio positibo hori hainbat esparrutan behar da eta bultzatu behar da, eta uste dut hortan denak feminista izaera gizon emakume izan behar dugula, baina bestetik, guazen normaltasun batera eta guazen jendea tratatzea den bezala, pertsona moduan eta generorik gabe, eta hortaz aparte gure generoa dugu, baina jazta. Eskerrik asko bioi, gaurkoan gurekin egoteagatik. Eskerrik asko denoi, tortzeagatik, eta horrengo arte.